Ozeano nagusiena. Ozeano pacifikoa. Beno ba, leiren txanda. Zein izan zen Walt Disneyk egin zuen lehen filma? Zuri? Bai? Bai. Anek txarto erantzun duenez, zigor bat hartu behar du. Oinutxik ibili. Eman zapatak, zez. Biluzik joan behar zera. Ia ba. Zer ibilbide egingo dugu? Jendeari agurtzen diot, bai? Bai. Ia, zu aurretik. No nork erantzun bihotzu, Bai. Egunon! Venga, beste bat. Oie, zerako usaina eko honek, Egunon, zer antzaude. Ez da bezkeraz berbaitzen. Eta non arte joan behar nahi? Bastakitz. Nahi duzu, nire arte. Kaizo. Ikusi duz aurpegia. Ikusi dut, bai. Ane? Bai? Erakutzi zure oinak. Ia ber. Guztita. Txispa bate, sortzen duzu garra, noinu honen. Berezko indarra. Baiga. Nor konsideratzen da poparen erregea bezala? Jazten bide?
Es Michael Jackson. Zigor bat hartu behar duzu. Notazko platerra bota aurpegira. Txispa batek sortzen du sugarra, noinu honen berekin off. Bueno, ya. Vale, a ver. Itxoi, itxoi. Va, prest. Zapigin! Nore eramaten dut? Ona. Jauzten da dena, eh? Igual kentzen dut bizko bat. Dute? Ez. Bat. Bi. Iru. Eta. Hello to the club. Chispa bate, sortzen du.